Egunon, eguardion, Maule, pozik, parada berri batekin, hemen Maulen, plazaz plaza ekimena gara, Euskal Herrian barrena gabiltza lehengo uztaiak 3-tik, 21 egunean zehar egingo dugun ibilaldi batean, 42 herri eta hiri plazara bideratzen hitza, hori da asmoa. Olako isiltasunetik, bai sozialki, bai ezagutza aldetik eta bai kulturalki bizi izan den basamortu honetatik zerbait erdigunean jarri eta aldi berean iritzi guztiei begirada bat eman. Gaur hemen pozik Mikel Altzuak jasoko deu bere hitzaldi solasaldi honetan eta guretzako poz berezia hemen etxekoa dan Michel Etxekoparen presentzia eta musikaz gozatzia. Berakin hasiko gea eta jarraian Mikel Altzuak jarraituko du. Eskerrik asko da noi. Adiskidiak egun zerberi dugu siberun Hanez tügüla meşkasik argatik irayi morun Kantatüren deisiegu gogounez baskalondun Siberutaren katea betiz gero zalagera Sortzapenez kantari da dantzari frijata goiera Benak esatzen delari utzi behar da berbera Siberutara güdo eta prestu ezinago Ez da indarkariko abilegida hortako Nausi da sorgeinatzeko gero basbatxa jateko Ez dut ametsik hiltzeko osagarri hau dudanon Gazna zahar hau duguno ogi freskua ikin jateko Ardu burratun bat gero aixa dugu kantatuko Halako jendetzarekin ez da gora kutsatzetaxa Bena haleik ere nahi duguk urrituguk trazan Mikel eta zien gibeletik Euskal Herria plazaz plaza Eskerrik asko Michel, eta ongi etorri Mikel Altzuak, Bastango abeltzaina, laboraria.
hobeko, ezta? Bilak, danak. Bertsolari eta filosofore bai. Tarteka. Ongi etorri. Egunon eta mil esker Etxekopar koglakariari, nik uste duen etxaun koglakaria zela bakarri, baina Etxekopar koglakaria ere badugu. Eta baztango laboraria naiz, baina jakin zazue Xiberoko botza entzuten dutela nik nerean. Orduan, zerbait badut zuen berri. Horregatik banuen plazaz plaza ezagutu nuenean, bereziki, hango laborari bat, han mintzatu naiz, hango irratietan, hango telebista batzuetan, zeren abereak azten ditugunok, badugu lotura baitare osasunakin, eta badugu batzuk bederen gertatzen ari denaz ikuspegi nahiko zabala, ez? Eta horretarako lehen erran behar datzuet, ezagutzen dutela pixka bat nekazal mundua, bertako sindikatuetan egon naiz, enen Nafarroan, Euskal Herriko enen ere bai, eta Elbeko lagunak ere ezagutzen ditut. Eta ikusi dut gure aldetik falta dela azterketa bat gertatzen ari denari buruz. Orduan, bai, badira ikuspegi batzuk, baditugu ikuspegi batzuk aman komunean, nekazal politikari buruz, eta nekazaritza, laborantzak ze bide hartu behar duen, eta aipatzen dugu nekazaritza iraunkorran, edo hemen nola aipatzen den laborantza herrikoia. Orduan, guzti hau berez aldarrikapen ideologiko politikoa dira, eta guk ze etorkizuna nahi dugun, nola oinarritu behar dugun lurrean, eta lurretik ateratzen ditugun elikagaiak, eta elikagaiak izan behar dire gure buru jabetzaren oinarri, hain zuzen ere lurrarekin lotura dutelako, ez? Baina hor falta zaigu zerbait, ies egindako zerbaitek. Eta nik uste dut hori dela hemen nagusiki eman nahi dugun mezua. Eta plazaz plaza ere horretara heldu da, ez? Ikusi dugu, historian zehar, politika mailan eta mundu mailan daudela mugimendu batzuk, eta indartu direla gero eta gehiago, eta deitzen diote globalizazioa, eta bihurtzen ari da globalitarismoa. Eta hori nola ikusten da nekazalgotik? Nik uste dut, balin badugu ezagutza bat, gure bizimoduan, laborantzan, aberekin edo lurrarekin lan egiten balin badugu, balin badugu ezagutza bat, osasungintzan, nola funtzionatzen duen osasungintzak, balin badugu ezagutza bat, hezkuntzak nola funtzionatzen duen, eta batez ere, ze bilbide egiten ari den, ikusten dugu azkenean mundu osoa bide batetik eraman nahi dutela indar nagusi batzuk. Eta indar nagusi horiek azkenean guk borroka egin izan dugu nekazari laborari gisa Europaren kontra. Europan sartu gintuzten, hasi ginen batez ere laborariak desagertzen Euskal Herrian, osoki. Hegoaldean haize gehiago, hemen orainik indarra badu, presentzia badu, eta jendartean bada zein, bada nor. Hegoaldean ez horren bertze. Galdu dugu indarra handia, industrializazioaren menpe egon baikara neurri handi batean. Eta bide honetan ikusten balin badugu nekazal politika bateratu hori azkenean aitzinetik heldu den elikagaien diseinu bat da. Eta hor, aipatzen dugu teknologia eta zientzia ditzen duten horrek aitzinet egin duen era berean diseinatu du nekazaritza bat industriala. Abeltzantza bat industriala, non ez duen lurrarekin loturik eta non ez duen ekologiarekin harremanik. Hor lehenetsi da merkatua asetzea eta merkatuari begira lan egitea. Eta hori bultzatu duten berberak, hain zuzen ere, abelazkuntza industriala bultzatu dutenak edo nekazaritza industriala lurri gabekoa,
lurrian oinarritzen, laboraririk gabeko laborantza, bultzatu duten berberek mundu mailan deforestazioa eginez, makroesplotazioak eginez, orain bertze urrats bat eman nahi dute. Baina ikus dezagun guk, orain arte ikusi dugun urratsa izan da abeltzantza industrial bat, nekazaritza industrial bat, lurra xahutzen duena, lurra errespetatzen duena eta lurrarekin mintzatzen ez dena. Euskal Herrian, orainik Siberoan eta iparraldean, salbuetsita zauzte, orainik mantentzen duzu inoren bezala bizirik lurrarekiko harreman hori. Nekazaritza industriala eta abelazkuntza industriala oinarritzen da produktibismoan, industriaren filosofia du. Industria du ekoitzi, alden merken, alden gehien. Garrantzirik eman gabe elikagaien kalitateari. Eta hor, etorri dira ingurumen arazo gehienak. Alde batetik, etorri dira erremedioak edo pestizidak erabiltzen direnak nekazaritzan, etorri dira azien garapena eta transgenikoen erabilera, eta itzinetik etorri zen kimikaren garapena eta kimikaren erabilera nekazaritzan denak garatu direnak 20. mendean. Orduan hori garbi ikusi dugu denek. Eta ez duguna ikusi da abelazkuntza industrial horrek eta praktika horrek lotura izan duela baita ere farmazia industriakin. Eta farmazia industriak ere gauza bera egin du, bide bera segitu du. Eta industria farmazeutikoak hasieran sortu balin bazen jendearen osasuna zaintzeko, azkenean industria farmazeutiko hori bere baitan bere burua asetzeko, asezina den industria handi bat bihurtu da, eta zientziak edo teknologia beraiek esaten dutenak ematen dizkion tresna garatzen ditu garai bakoitzean. Orduan etorri ziren antibiotikoak, etorri ziren xertoak, eta haien erabilera demasekoa. Haien erabilera garatu zen batez ere 20. mendearen 2. zatian. Eta ikusi behar da horrek ere txertatu zela abelazkuntzaren industrializazioan. Lehenbiziko abeltzainek, lehenagoko nekazariek ez zuten ongarri kimikorik behar. Lehenagoko nekazari, lehenagoko abeltzainek ez zuten xertorik behar, ez zuten erremediorik behar. Hain zuzen ere, animalien osasuna, biologia, oinarritzen delakoz lurrarekin duen lotura. Gizakiak sortu den artifilizazio horrek bihurtu du gaur eguneko abel hazkuntza industriala eta genetika dagoen puntuan egotera. Baina aiatu gara momentu bat, non bertze urrats bat eman nahi den, eta zuzen ere gaur garatzen nahi den teknologia guzti hau sartu den tartean, ez? Eta hor dago, nanoteknologia eta terapia genikoa erabiltzen ari direna eta esperimentatu direna aberekin eta gizakietara pasatu zaiguna, ez? Hor ez gara ernegon eta huts egin dugu horren azterketan, etzego aliatu horren azterketa. Eta horregatik, ni abeltzain bezala, hasieratik hegaztiak ditut, ardiak ere bai, ikusi dut zein den animalietan erabiltzen diren xertoen logika. Batez ere hegaztietan erabiltzen dira haunitz, umetan bezala, eta ikusten da abelazkuntza industrialak abereak lurretik beresi banandu zituenean, sortzen zituen arazoak kimikaren bidez konpondu nahi izan dira. Eta orduan lotzen dira hegaztiak dituzten arazoak makrogranjetan, edo aberek dituzten arazoak beti kutsakortasunarekin. Normalean da, abere horiek ez dutela garatu bizitza natural bat, osasungarri bat, eta arazoak izan behar dituztela bai ala bai. Densidade aldetik, azkenean persona bati, kentzen balin bazaio bizitza duina, bizitzeko aukera, persona horrek eritasunak edo desegokitasunak
garatzeko bidea izaten du. Orduan, hegaztien gripearen kontakizuna da hegaztien munduan ekoizle garenek eta hemen bereziki sufritu duzuen, urtero sufritzen duzuen errealitatea, ez? Hemen hegaztiek aztetik bizi zaretenak. Orduan, plano politikoan, bai, ongi da, arazo abelazkuntza industrial batek sortzen du, praxi batek sortzen du, eta ondorioak dira, baina hor badago zerbait gehiago. Eta da, ikusi behar da abelazkuntzan noiztik erabiltzen diren txertoak eta zer txerto mota erabiltzen diren. Garbi dagolakoz, industria horrek txertoen bidez sortzen dituela ere bai eritasunak edo sort ditzazkela behin epin, ez? Orduan nik ez dut sinetsi inoiz ere kontakizun hori, badakizu ezin den kontakizuna da, hegazti basatia, eritzen direla Eurasian edo Europako iparraldetik migrazio garaia heldu denean, sartzen dira Frantzira eta gero Euskal Herrira eta kutsatzen dituzte gure hegaztiak. Nire ustez, kontakizun hori ez da zuzena eta ez da egia. Eta hori da, tokatzen zaigula analizatzea ere. Lehen aipatu duten ies egiten dakun urratsa da, nekazal politika bataratua eta orain zabaltzen ari diren Next Generation fondoiek ezkutatzen dutena. Horko diseinuan, jendarte mota berri bat diseinatu nahi da, eta baitare elikagai berri batzuk jendarte mota horrendako. Orduan, badakigu gaur eguneko abelazkuntza industriala zein burugabea den, zein irrazionala den, hain zuzen ere ekoizten direlakoz pentsuak Ameriketan eta azten direlakoz abereak Europan eta Txinak pentsu horiekin, ez? Eta horrek noski ez duela zentzurik abelazkuntza mota horrek. Ez delakoz abelazkuntza bat, laborantza bat, herrikoia. Baina hori baliatu nahi da, orain bertze urrats bat emateko, hain zuzen ere, eta da elikagai sintetikoa. Beraz, biologia sintetikoa erabiltzen ari dena, terapia genikoa erabiltzen ari da xertoak egiteko, baitare erabiltzen ari da elikagai berriak egoizteko. Eta hau errealitate bat da, ja ez da etorkizuna. Nafarroan, gure herrialdean, Iruñan ja ekoizten dituzte 3D impresoren bidez, haragi sintetiko egiten dute, eta ja kontserbera batzuk hasi dira atun sistema horrekin egindako atuna berez zelula barazkien edo vegetal zelula batzuk erabiliz, lortzen den atuna ja komerzializatu nahian. Orduan, ja ez da bakarrik abelazkuntza industriala, ja ez da bakarrik lurri gabeko barazkiak ekoiztea, baizik eta ja da laborategiko elikagaien sorrera martxan dago, industrialki martxan jarriko dena, ja mundu mailan eta laizter gurean ere bai, ez? Orduan, hor ikusten dugu, ja gainetik implantatzen ari den sistema berria, eta hor hitz egiten dute batzuk hasiera berria edo erraten diotena, edo orden mundial berria edo martxan dagoela, eta badagoela agenda bat, eta agenda hori ez dela herritarren agenda, dela gainetik egiten ari den agenda bat, jendarte hau aldatu nahi dutelakoz. Eta aldaketa horrek ekartzen du, merkatuaren, ekonomiaren baitan ekartzen du, nekazarien desagertzearen gero eta gehiago, zeren azkenean gai dira esne sintetikoa, arrautza sintetikoa, haragi sintetikoa, gai dira elikagai guztiak egitea eta horren kultura zabaltzea horretarako argudioak erabiliko dituztela, ez? Alde batetik eranen dute benetan ekologikoa dela, ez duela CO2 askatzen, emergentzia klimatikoa aipatuko da horretarako, eranen dute osasungarria direla, bertze elikagaiek baino osasungarriago direla, eta ikusten dugu zentzugabekeria hau ez bagara ohartzen, saltzen digutelakoz, ekonomia berde gisa saltzen digutelakoz, ekonomia iraunkor gisa,
gezur handi batean oinarritzen da, eta bilartzen duena da, gizakiaren gizatasunarekin suntsitzea, akitzea, eta denek mundu mailako morroia bihurtzea, ez? Eta hau ez dut nik asmatu, ez? Hau ikusten da laborantxan, adibide gisa jarriko dizuet Euskal Herriko hegoaldean, herrialde guztietan, farmaziak sekulako inbertsioa hartzen ari da, inbertsio publikoa hartzen ari da, beraien nabeak poligono guztietan handitzen ari dira, deitzen den medizina modernoa garatzeko, deitzen den terapia geniko berria garatzeko, eta beraz honek erran nahi du etorkizunean belaunaldi berriko txertoak izanen direla, eta noski, garatzen balin baduten medizina bat, horrek erran nahi du hildo hortako eritasunak sortuko dituztela. Eta nola sortuko dituzten? Nire ustez, erabiltzen ari dira, adibidez, pandemia hau. Aditu omnitzek erran dute, gaur egun hartzen edo zabaltzen ari edo jarri nahi dizkiguten xertoak, sortuko dituztela luzera begira eritasunak. Eta inzuzen eritasun horiek dira medikuntza modernoak, medikuntza personalizatuak behar dituenak beren garapena bermatzeko. Horiek dira, eritasun arraroak, eritasun autoimmuneak, dira minbizia eta esterilizazioa. Garbi dago, xerto hau ez dela heldu deus konpontzera, deus sendatzera, baizik eta norbaitek nahi duen dinamika hori asetzera, eta azkenean jendartea luze gabe aldatu nahi dute kolpe bortitzen bidez, eta hau da kolpe bortitz horietako bat, jendearen gogoa, jendearen zentzumena, jendearen izatea suntsitu. Nik uste dut ez naizela sobera luzatu behar, serio xamar jarriko gara denok, horrelako. Orduan, Euskal Herrian falta dugu esnatze bat, eta horregatik dei egiten diet, iparraldean biziki indartsua da bizitza soziala, badira unitz elkarte lanean hainbat mailatan, baina guk erraten duguna ez da asmakeria, hor dago. Badago, orden berri bat ezarri nahi dela, plan bat badago, agenda bat, eta ohartu behar gara, hori noraino aiatu nahi duten horrekin, eta nola jokatu beharko genuken gure herrian, zena abia puntua ez bada zuzena, ez gara inorat ailegatuko. Baionan egon berri da Frantziako ministroa, jendea xertatzeko eskatzen, ez daitezela abertzaleak engainatu. Presoak behar ditugu gure herrian, euskaraz mintzatzea eta euskaraz bizitzea utzi behar dakute, baina printzipio universal eta humanoa da askatasuna. Eta uko egiten balin badiogu, edozein talde politikotik eta jendarte taldetik askatasunari, bertze gainerakoak ezin dira garatu. Abia puntua ez bada zuzena, ez gara urrun aileatuko. Laborari bezala, badakit aspalditik, ezin garelan Europako nekazal politika bateratuan itsutu. Nekazal politika bateratuen diru laguntzen politikan fidatu, oinarritu. Behar dugula gure laborantza eraiki, eta laborantza horrek ez duela merkatuaren politikan akitu behar. Hoidan ere deia, baitare Euskal Herri osoko jendarteari, eta Euskal Herri osoko talde politiko eta jendarte talde aktibo guziei. Goazen denok elkarrekin gulako zau, eta beti behar dugula egia, beti behar dugula, plazaz dion bezala, beti behar dugu osasuna, maitasuna, eta askatasuna. Mil esker.